135 urte baino gehiagoko hezkuntza esperientziarekin, Jesusen Lagundiaren hezkuntza ereduan oinarritua, Durangoko San Jose Jesuitak ikastetxe ignaziotarrak berezko ezaugarriak dituzten pertsonak trebatzea du xede. Prestakuntza eta berrikuntza, euskal hizkuntza eta kultura, eleaniztasuna, inklusibitatea, hezkuntza elkartea, sarelana eta eragiteko konpromisoa dira ikastetxearen zutabe nagusiak. 0 eta 18 urte bitarteko 1300 ikasle baino gehiagorekin, Durangon eta Durangaldean eskolaratze eskari zabalari erantzuten dio ikastetxeak. Ikastetxearen kudeaketa ereduak jasotako urrezko Q ziurtagiriak islatzen ditu gure kalitatezko hezkuntzaren oinarrian dauden balioak. Errukia, kontzientzia, konpromisoa eta konpetentzia. 4 balio hoien oinarrian daude ezinbestekotzat ditugun barnekotasuna eta fedea. Inguruko errealitate sozial eta kulturalean txertatuta, eguneratutako ohiturak, balioak eta tradizioa sustatzen ahalegintzen gara, kulturartekotasunari garrantzi handia emanez. Ikasleek, familiek eta ikastetxeko hezitzaileok osatzen dugun hezkuntza elkarte honetan, ezinbestekotzat jotzen dugu denon arteko lan bateratua. Gurean hezitzaile talde konprometitua daukagu lanean, beti elkarrekin eta aurrera begira, ikasleen ongizatea eta garapen osoa lortze aldera. Hori guztia familiaren laguntzarekin, noski. Izaera propioa dekogu, inaziarra, Durangon errotuta gaoz, eta gaina kristaua eta humanista. Mundua beti eraldatzeko asmoagaz. Txiki-txikitatik, barnetasuna, estimulazioa eta ikaslearen parte hartzea aktiboa sustatzen ditugu. Jolas heuristikoen, sentsorialen, kohesio jolasen eta artearen bitartez lantzen da hori. Ikastetxe honetan berrikuntza metodologikoa bultzatzen dugu, metodologia aktiboez baliatuz. Adibidez, ikasketa kolaboratiboa. Elkarrekin eta elkarrengandik ikasten dugu etorkizunerako konpetentziak garatu nahian. Horretarako, eguneratutako baliabide digitalak ikaste prozesuan txertatuta ditugu. Gure instalazio berritu eta aurrerakoiek ere indarra dute arlo honetan. Pertsonaren prestakuntza integralaren baitan, hizkuntzen irakaskuntza azpimarratzen dugu, ikasle eleanitzak bultzatuz. Gurean euskal hizkuntza dugu abiapuntu eta bertatik ulertzen dugu mundua. Y para ello utilizamos distintas metodologías que inciden en el ámbito comunicativo. Nous voulons que nos élèves découvrent de nouvelles cultures. To be able to respond to the necessities of the global world. Hezkuntza arautuetatik harago, baina laneko eta familiako bizitza bateratzera bideratutako jarduera ugari du San Jose Jesuitak ikastetxeak. Dantza taldea, askotariko kirolak, musika, adierazpen artistikoak, bertsolaritza, boluntario lan egiten duten hezitzailei esker dira posible ekintza horiek guztiak. Bolondrez guztion lana ezinbestekoa da ikastetxeko baloreak hurrengokoei transmititzeko. Hain justu ere, balio hoietan sakontzeko sortu zen Arrupe elkartea, DBH-ko, batxilergoko, zikloetako eta unibertsitateko gazteek osatua. Arrupe elkartea fedean, solidaritate eta zerbitzu jarreretan hasteko aukera bat da. Elkartean eta elkarrekin besteentzako pertsonak izaten ikasten du. Pedro Arrupek erakutsi zigun bezala. Pertsonaren garapen akademikoan eta pertsonalean erakin gura dugu, ikastetxean ikasi eta bizitakoa betiko zutabe bihurtu dadin. 16 urte hauetatik eramaten ditudan esperientzia aberasgarrienak dira, irakasleekiko hurbiltasuna eta eskolak proposatutako proiektua. Ikastetxe honek asko eman dit, baina niretzako garrantzitsuenak boluntariotza eta nire laguntaldea izan dira. Guk gure seme-alabak ekarri ditugu San Jose Jesuitetara heziketa akademikoa eta pertsonalagatik. Balioengatik. Ikasle bezala izan nuen esperientziagatik. Eskola azkanpoko jarduera anitzengatik. Ginena izaten eta gehiago izan nahian jarraitzen dugu. Durangoko San Jose Jesuitak ikastetxeak izaten, hazten, hezten eta eragiten jarraitu nahi du. Herriari, eskualdeari eta munduari begira, gizartean eragiten. Gurean, biharko ametsak, gaurko erronkak.